Goizean goiz esnatu eta kalean zegoen eguraldia ikusita, parkera joatea pentsatu zuten Asier eta Naianek. Gosaltzen bukatzean, parkera joango gara, bai Asier? Bai, parkera! Inoiz baina azkarrago bukatu zuten gosaltzen eta maila jasotzen, eta gelara joan ziren kaleko arropa janztera. Naianek kuleroen kajoia ireki zuenean, plup! Kuleroak egan atera ziren. Wow! Zure kuleroek egan egiten dute. Ea nire galtzontioak zer egiten duten. Galtzontzien kajoia ireki eta Plup! hauek ere egan atera ziren. Janzten baditugu, egan egingo aldugu guk ere? Goazen proba egitera! Ez pentsa aurrenekoan jantzi zituztenik. Ohean saltoka hasi ziren, egan zebiltzan hauek hartzeko. Baina azkarregiak ziren. Naiane, erratzaren makilarekin hartzen saiatu zen, baina plup, plup, alde egiten zuten. Kulero, galtzontillo, etorri hona oraintxe bertan. Esan zuen Asierrek. Eta oraingo honetan, egan egiteari utzi eta beraiengana gerturatu ziren. Oso ondo, Asier! Jantzi eta goazen kalera! Naiare, buruz bera zaude. Zuzara buruz bera zaudena, Asier! Eman buelta! Ez zen erraza izan kulero eta galtzontzilo hegalariak erabiltzen ikastea. 1000 txiribuelta eman zituzten airean, eta kaskarrekoren bat ere jaso zuten. Baina azkenik, etxeko atea ireki, eta 4. pisutik portaleko ateraino, eskailerak ikutu gabe jaitsi ziren. Eta kalera irtetean, plup, plup, legor eta osoan zehar, egan ibili ziren.